Azpeitia Gipuzkoan dago eta Urola erdian kokatzen den herria da. Izarretz mendigunearen magalean hain zuzen ere. 14.000 biztanle inguru ditu eta 2021eko datuen arabera 10.000 herritarrek baino gehiagok hitz egiten du euskara. Ez da datu makala eta itzakia bikaina da gure lehiaketa ona ekartzeko. Gaur, hitz eta pizza arituko gara Azpeitiako euskararen inguruan. Kaixo Iara, kaixo Libe, zer moz zaudete? Ondo. Bueno, prest gaurkoan gurekin jolasteko? Bai. Ba, ongi etorri gure hitz eta pitz lehiaketara. Gaurkoan zuen herriko, hau da, Azpeitiako euskararen inguruan jolasean arituko gara. Zer iruditzen? Ondo. Ondo? Ba, badakizue. Puntu bana balio dituen bi galdera egingo dizkizuet, eta hirugarren galderak 2 puntu balioko ditu. Hau da, urrezko galdera izango da. Zuek erantzuna dakizuela uste baduzue, kutxagailua sakatu azkar eta horrek erantzungo du lehenengo. Ados? Oso ondo, ba ez dezagun denbora gehiago galdu eta asgaitezen galderekin. Etxekoek ere parte hartu jolastu gurekin. Aurrera lehenengo galdera. Ze esamolde erabiliko dut pertsona bat gaiztoa dela adierazteko? Zeruko izarradek, inpernuko txikitue baino gaiztu odek, edo aingerua bezalako dek. Libe? Infernuko txikitu. Zuzena! Zuek nolakoak zarete gaiztoak? Bueno. Noizean behin, ez? Bai. Ba nik ezagutzen ditut 2 pertsona batzuetan gaizki portatzen direnak. Ikusi. Xabi, ikusten gizon hori. Atzo kontatu zidaten baleak laburtzen dizkiela horri jolastu ez dezaten. Azpinduta bintzigun da. Ezagutzen diat bai, inpernuko txikitu baina gaiztu odek. Gara, izango du bat zerbait. Ea ba, Libek puntu bat lortu du eta Iarak oraindik ez. Bera lasai, orantxe datorreta bigarren galdera eta galderaren protagonistak frutak izango dira. Zer esan nahi dut txermena hitza erabilita? Madaria, sagarra edo kerezia? Libe? Malaria. Zuzena! Oso na! Ba, ikustezagun nola erabiltzen duten hitz hau gure bikiek. Aizu, ze gerri duzu ameketakorako? Nik gaietak, nik txermena, erdi bana egin nahi. Ados, zuxua! Ea ikustezagun nola dauden gure markagailuak, Libek 2 puntu eta Iarak utz. Baina, urrezko galdera dator orain. 2 puntu balio dituenak, beraz, adi egon biak. Zer esan nahi du oihuen ipurdike janda egon esamoldeak? Oso lanpetuta ibiltzea, hitz egiteko gogo asko izatea, edo bihurrikeria bat egitea. Ai, Libe! Bihurrikeria egitea. Ez da zuzena, errebotea? Lehen. Oso lanpetuta ibiltzea? Ez da zuzena! Hirugarrena zen, hitz egiteko gogo asko izatea. Adibidez, izaskunek asko hitz egiten du. Zuek asko hitz egiten duzue? Bai. Bai, ez da, nik ere izaskuni asko esaten diot hau, eta beste 2 pertsona ere ezagutzen ditut, begira biki hauek. Bai, horrela izan zen eta horregatik iritsi nintzen berandu autobusera. Aizu, Xabi, oihuen ipurdi jekan aldeek, ez da isildu ere egin egon iztenetik? Hola, barkatu. Honen bestez puntu keien irabazti duen lehiakidea, Libe da! Zorionak, Libe! Zuere oso ondo aritu zara, Iara. Eskerrik asko tortzegatik, gustu egon zarete? Bai. Bai, ba begira, badakidanez Azpeitiar petoak zaretela, seguru nago hitz oso polit bat aukeratu duzuela nire kutxan sartzeko, ezta? Idatzi dezakezue hortxe mesedez? Prest, idatzita? Bai. Ea ba, goazen hitzekin. Iara, zuk ze idatzi duzu? Arrakadak. Arrakadak, eta zer esan nahi du horrek? Belartakoa. Benetan! Bai. Ba, begira, basartu hortxe, arrakadak belarritakoa. Eta, zuk? Tirtirille. Tirtirile, zer esan nahi du horrek? Ezin gelita. Han begira, izaskun bezala, oso ondo ba, nik hementxe gordeko ditut, mimo handiz gordeko ditut, eta bikote, eskerrik asko, gaur nirekin izateagatik eta agurtu ditzagun etxekoak. Agur!